Prentsa honen helburua da berriro ere Merino alkateak duen jarrera salatzea. Legealdian zehar Merino jauna beti jarrera berdina izan du, bere interesaren aurka joaten ziren araudiak eta legeak ez ditu onartu, eta kasu honetan aipatu nahi dugu azken udalbatzarretan gertatutako bi kontu zentzu honetan. Batetik izan da Muria Stenterlau inguruan udalbatzarrak hartutako akordioa. Akordio hori gauzatzeko maiatzaren lehenengo astean bilera bat egin behar zen, eta bilera hori ez du egin, eta susmoa daukagu ez dela egingo eta ez duela egin nahi, eta hori ja Muriasen inguruan izandako beste eskaerak hauek ere ez dira bete. Eta bigarrena da azken ohiko udalbatzarrean premiazko prozeduraz erabili mozio bat eztabaidatzeko bozkatzea utzi ez zuela. Orduan, hortan ere, zinegotzio ditugun eskubideak gainetikan jarri ditu bere interesak, eta azken finean, hasieran esan dugun bezala, legealdi honetan izan duen jarrera salatu nahi dugu gaur ere, eta gure ustetan defizit demokratikoa duen persona bat eta araudiak eta legea betetzen ez duen persona bat ezin duela udal baten gidaria izan. Horregatik berriro ere salatu nahi dugu alkatearen izandako jarrera.